Korrika bere baitan darama mezu bat, buelta asko emandako mezua gainera, eta mezu horretan bintzez, ekati saiatzen garena da euskararen aldekotasun bat bilatzea, eta aldekotasun hori, ez euskara gurea dalako, baizik eta uste dugulako egun Euskal Herriko biztanleek ja euskaraz bizitzeko autua eginda dutela, oraindik badago zer hobetu eta hori da noi. Eta gero korrika guztia daukaten mezu inklusiboa, eta guk behintzen saiatzen garena da batu, baina batu helburu argi batekin, eta da euskararen aldeko autoa eta euskaraz bizitzeko nahia elikatu, indartu, auspotu, eta ez dakiz zenbat adjektibo gehiago jarri. Eta gero badauka beste helburu bat ere, duela 40 urte martxan jarri zenean eta gaur egun ere baduena, eta da helburu ekonomikoa. Ze zurrunbilo guzti honetan, korrika zabaltzen duen mezua, postasuna, badator nire herrira, eta hauta bestie, ezin da alde batera utzi korrikari esker, AEKak behintzet 2 urtean behin auspo ekonomiko bat ere izaten dugula, eta horrela AEK euskararen lurralde guztian, Euskal Herri osoan lan egiten duen erakunde izanik, horrela nolabait aukerak ditugu berdin lan egiteko hemen, Bilbon, Tafallan, Garesen, Maulen, ero Baionan. Herria mobilizatu egiten da, modu masibo batean, ez da norbera banaka, baizik eta ingurune sozial masibo bat antolatzen da. Eta orduan gu gizabanakook eta taldeok eta mugitzeko behar izaten dugu giro orokor bat, babestuko gaituena, talde baten partaide sentiaraziko gaituena eta horrek indartuko gaituena. Zentzu hortan, masibotasunak dauka plus bat euskalgintzan, kasu honetan. Euskararen biziberritzerako gutxienez 2 hanka behar dira. Bata da herria eta euskalgintzak eta bigarren hanka da erakundeak eta abar. Eta erdian, 2 hanka horien artean badaude esango genuke entitateak, taldeak eta abar. Guk gizabanakook zerbait egin behar dugu eta gure esku badago zer egiteko handia, baina gu normalean gizabanakoak bizi egiten gara taldetan, lantoki batean, elkarte batean, eta bar. Eta orduan, horiek ere mobilizatu egin behar dira, eta haiei dagokie erabaki kolektiboak hartzea, euren esparru propiotan, eta hori ere aktibatu etorri beharko. Eta 3. hanka bat nolabait, esan dut loreno 2, eta behar dian, 3. instituzio aldetik hor eremuetan komunitate osoari begirako erabakiak hartzen dira eta neurriak hartzen dira eta dirua dago eta komunikabideak eta orduan guk euskara biziberritzeko tresna guztiak behar ditugu. Hemen euskararen geroa nolabait nahi badugu bermatuta izatea, guztion beharra eta guztion hankak eta guztion besoak eta guztion zera behar da. Bakoitzak beretik gu herritarrok gure hizkuntza eskubideak eskatu nolabait exijitu ere egin beharko dugu, beste batzuk eskubide horiek betetzeko behar diren tresnak jarri beharko dituzte eta gero bakoitzak bere egunerokotasunetik benetan auto batzuk hartu beharko ditu, klika egin beharko dugu, ze, klaro, ematen dugu gainera hemen ondokoak egin behar duela klika, baina uste dut danok ere barrutik pentsatuta eta hausnartuta eta klika egiteko beharra ere badagoela, eta guk sarritan erabili dugu Euskal Herriko biztanle askok eta askok klika bikoitza egingo dutela. Duela hilabete batzuk Euskaraldian klika egin genuen moduen, orain berriro klika egingo dugu eta guztion artean, euskararen geroan beste pauso batzuk emango ditugu. Hori da, korrika honek mezuan daukan ideia nagusia.
eta da hemen aktibazio gune aroan sartuko gara. Hizkuntza politika transversala behar dugu, eta hizkuntza politika esaten dugunean da orokorrean, osea, hizkuntza politika publikoak nolabait hobeto iguale azaltzeko, eta behar dugu guztion lana, guztion aportazioa, eta hori, korrikaren kanta, hori ere kaleratu genuenean, danetarik entzun genuen. Hori ezala korrika egiteko, hori ezala euskara, hori ez dakiz zer, eta guk beti esaten duguna da, konbentzitutak gaudenok, balikatu ero egin beharko da noizbait, baina ondinok euskararen ertzeetan, euskararen periferian bizi diren askotazko horiek ere euskarara erakarri egin behar ditugu. Eta uste dugu gainera ez duela betiko diskurtsoa, osea, balio dau neurri batean, baina beste kontu batzuekin ere elikatzen joan behar da. Eta holako berrikuntzak asko ditu korrika honek. Badauka, konpromisoak ere joan gara, liburu zuri batekin joan gara leku askotara, beste batzuk etorri egin dira, de hecho ja, oindala 10 egunero Albaolako ekitaldia ere egin genuen, eta hor gainera, hor badaude konpromiso transversalak. Ez bakarrik, administrazioak, euskalgintzan ari garenok, osea, hemen gizarte eragile guztiek hartu beharreko konpromisoak eta daude, eta guk gainera horretan animatu ditugu korrika honetan, eta uste dugu, gauza politak etorri direla, eta karreran bertan ere ikusiko ditugu holako pare bat kontu, lagunduko dutenak, gaur egun euskara bizi berritze honetan amezkeriak ero direnak, behar bada hemendik gutxira, epe ertain batean, realitatea bihurtuko direnak. Gu euskalgintzan hasi ginenean, adibidez, gaur egun izugarrizko garrantzia duen elementu sozializatzaile bat ez genuen. Adibidez, telebista, internet eta guzti horiek, alegia gaur egun, ni bikate ikusten ditun telebistan, gaur egun daude 17.000, zapping kultura eta orduan, klaro, zuk ikusten baduzu hor euskaraz badakazu eskaintza bat kar, eta gustatzen ez bazaizu segituz, zapping hartu eta ez baza. Orduan, klaro, eta internet gauza bera, eta orduan horrek asko eragin du kultura konsumoan tabar, eta egia zan nik ezin dizute erantzunik eman. Nik uste dut modu kolektiboan ari garela buruan ekatzen, eta nekatu beharko dugula, eta egokitu gizarte likido eta global eta individualista batean bizi gara, eta orduan traversaleitaz, zeharkako horretaz egiten dugunean, ari gara bideak bilatzen, ari gara buruan ekatzen, eta auskalo, ezin dizute erantzun. Badaude ekimenak ikusten da, lortzen ari garela holako gauza zeharkakoak, berritze puntu batzuk. Adibidez, bertsolaritza munduak bere garaian egin zuen, eta asmatu egin dute, kosta egin zaie batzuk eta lortu dute. Nik uste dut euskalgintza ere ari garela berritze prozesu batean. Igual hemendik 10 urtetara errazago izango da orain, eta orain dinez ausartzen.